Egunon, lehiaketaz kanpoko sail ofizialeko filma ikusi berri dugu, Elsa Pelesaga, eta orain egingo dugu prentsaurrekoa. Buenos días, vamos a ver. Hasiera emango diogu lehiaketatik kanpo dagoen azken filmari Elsa Pelesara berarekin dugu Gilles Paquet-Brenet zuzendaria, antzezlea Melusine Mayans eta Dominique Fropp, eta liburuaren egilea Tatiana de Bosne. Erosne eta hemen prest daude zuen galderei erantzuteko. Mesedez, lehen galdera? Egunon, zinek egiten du lehen galdera? Beltorre gabe aurrera. Bai, hortxe. Egunon. Bueno, zorionak benetan unkituta nago filmagatik. Pantailara eraman duzu oso modu egokian. Eleberria bikaina da, ez dut ondik bukatu, Tatiana Rosnera, elipsi batzuk daude, mozketa argumental batzuk daude, baina oso ondo egin daude eta ez diote inola eragiten trama argumentalari. Baina alare badago gauza bat faltan bota dudana filman, hau da, giltzaren presentzia etengabe gogorazten diona bere anaiaren irudia eta zauri hori ez da zekatrizatzen eta azkenean bere burua heltzen du. Eleberrian Tatiana justifikatu egiten du agur gutun batekin, baina hemen ez da filman hori ez da ikusten. Anaiaren mamu hori, anai hildakoaren mamu hori iruditu zait bikaina, hau da aurraren hilotzaren presentzia esplizitua da, baina berriz eleberrien ez da hilotza ikusten, bakarre komisioz ikusten da, eta oso ondo eginda dago, baina presentzia hori anaiarena justifikatu egiten duena suizidioa ez dago filman. Ez da oso ondo islatuta ikusten, edo nik ez dut justifikatuta ikusten, eta agur gutun horren ausentzia, absentzia, arrazoirik aldago horret. Bueno, zer da, galdera edo iruzkin bat? Galdera da, ze eleberrian gutuna agertzen da eta filmean ez, zergatik ez da agertzen gutuna filman. Bueno, behar bat Tatianak ere erantzun nahiko du. Hemen kontua da, aldea badagoela eleberriarekin. Filman ikusten dugun erabea eta aldua denean, baina Tatiana bere eleberrian sugeritu besterik ez du egin, beraz hor bazegoen gutun hori, baina guk filman ikusten da noiz hiltzen duen bere burua interesgarria goa erutu zitzaidan iradokitzea, ze ulertu egiten da oso ondo zergatik iradoki da, erruntun sentitzen delako bere anaiaren eriotza dela eta giltzari dagokionez, giltza bai ikusten da, eta gainera esten horretan, aitarekin, amaieran, giltza aurkitzen dutenean oso garrantzitsua da, baina ni zintzoa jokatu nahi dut eta esan nahi dut orain, duela jadanik liburua idatzi zenetik, eta Tatianarekin askotan hitz egin du, nahasi egiten dugu eleberrian dagoena eta filman dagoena. Hau da, orain, zuk esaten didazuna egia esan, ez naiz oso ondo gogoratzen, ze egokitzapena duela 3 urte egin genuen, ez dakit erantzun dizudan edo ez, baina bai, aldea dago, filmaren bigarren partean ikusten dugu Sara heldu gisa, beraz gutun horren beharrik ez zegoen. Bai, esan nahi nuke, bai, gutun horrek garrantzia duela liburuan, gutun hori emozioz beteta dago, eta karta horri esker ulertzen dugu Sararen patua. Baina Gile esker, Sarak berritu egiten du ze Charlotte Poutrel ikusten dugu antzizlea, eta nire irakurle askok pentsatu zuten, jakin batean Sara galdu egiten dugula liburuan, baina bai, gutun hori dago, baina filman benetan Sara berreskuratu egiten dugun erabe gisa, emakume gazte gisa, gainera Williamen aitaren topaketa ere ikusten dugu eta haren eriotzea ere, baita hori eleberrian ez da ikusten. Baina mila esker zure galderagatik eta esan duzunagatik.
galdera bikoitza. Galdetu nahi nuke, nondik sortzen den proiektu hau zerk eraman zintuan Tatianaren eleberria egokitzera. Uste duzu Frantziak oraindik ere bere iragana errebisatu behar duela, bere iragan kolaborazionista. Eta bigarren partean, filman, erreferentzia egiten zaie, ikerketa batek, olako tragedia batek ikerketak sortzen dituen zauriei. Zuk uste duzu kaltegabe ateratzen zehala film honetatik? Bueno, arrazoiak. Lehenik eta behin, eleberria irakurri nuen, beste pertsona askok bezala munduan eleberriak benetan asaldatu egin duten ikaragarri, pentsatu nuen oso historio ederra zela, eta pantailan ikusteko modukoa. Gero ere, unkitu egin duen pertsonalki zen, nik ere nire familiaren parte bat galdu nuen kontzentrazio esparruetan, zerbait pertsonala zen eretzat. Gainera, uste dut Frantziako historiaren aldi hau ez dela oso ondo ezagutzen, eta gainera uste dut argi pixka bat bota bertzela zentzu horretan. Gainera, hori egin zuen ere Tatianak idatzi zuenean bere eleberria. Gainera, gustatzen zitzaidana zen, gainera, historiaren parte bada, bai asko hitz egin da holokaustoaz eta txoaz, baina hemen ondorio ez ari gera hitz egiten, urrengo belaunaldientzako ondorio ez, eta bai, hemen ikusi beharra dago nola erekitzen dugun gure nortasuna, familia, herrialde eta pertsona gisa. Iraganari dagokionez bai. Kaltegabe ateratzen gara, errebisatu egiten dugunean, nik uste dut pertsonaiak bezala, Juliaren pertsonaiak bezala, egiak baduela prezio bat, baina egi horri aurre egin behar diogula bestela ezin dugu bizitzan aurrera egin. Hori frogatzen du filmak, frogatzen du onartu beharra dugula, egia lixeritu egin behar dugula, aurre egin behar diogula, aurrera egin alizateko. Eleberri hau idatzi nuen, emozio handiz, ez nuen liburu hau idatzi nire herria juzgatzeko, ni frantsesa naiz, liburua idatzi nuen ama gizaki gisa sentitzen nuena berrimateko, ez da novela eleberri historikoa. Nik uste dut Gilek emozio hori ulertu egin duela, eta emozio hori nolabait ukitu gabe Meluzin bitartez, Dominik bitartez, aditzera eman duela Kristin Scott Thomas oso ondo egiten du kazetariaren lana, baina bia puntua niretzat etzen eleberri historiko bat idaztea, moral batekin edo ikasteko gai batekin baizik, eta aur hoiei buruz hitz egitea, 4.000 aur jende asko kastu egin dituena. Eta gainera, erantzi nahi nuke, eleberrian izugarrik gustatu zitzaidan, ze irismen unibertsal zuen historioak. Hemen, Frantziaren historia hitz egiten dugu, 1942an, eta judu komunitateaz, baina historia berbera kontatu genezake, Sudan edo Irani dagokionez, gustatuko litzaidake Sarak, haurtzaro zapalduaren isla izatea munduko edozein partetan. Oso serioa da, ezta? Harritzen hau, inork ez galdetzea, ni naiz, harritzen naiz inork ez galdetzea, nola aurkitu duen Meluzin eta kastina ze, kastin oso ona da. Oso paper zaila da neska batentzat, beraz, nor aurkituko dugu honetarako, eta gure buruari galdu ginenean gai izango ginen inora aurkitzeko. Meluzin, kontatu, nola hasi zinen zineman lanean? Ni ikastolatik ateratzen nintzen, eskolatik, eta kastin bat zegoen filmarentzat, Ozone film batentzat, Rikin lan egiteko. Rikin lan egiteko hartu ninduten, gero kastin gehiago egin ziren, eta horrela iritsi nintzen zinera. 7 urterekin antzezlea zen François Ozonek aurkitu zuen, eskolatik ateratzean, hemen 2 elementu daude lehenik eta behin. Ez bat duzue filma ikusi, seguruenez ados jongo zarete, antzezle bikaina dela heldutasun handiarekin, baina bizitzan ere heldutasun handia du. Ze gizaki gizani eta guraso gizanik esaten nuen, ez diot minik egin nahi gizaki honi, adinonetako gizaki honi. Hau da, interpretatzea hain gauza zailak filman egiten dituen bezalakoa, ze ondorio izan zitzakeen. Hor badago erakunde bat, DAS izenekoa, aurrak asko babesten dituena, etengabelan egiten dugu psikologo batekin, itzi guztu psikologari buruz. Dena oso ondo atera zen, egia esan.
bestela ezingo nuen egin. Nik uste dut ez didazula ez dioz kontrakoa esango, baina Melusinek bai bereizi egin zuen errealitatearen eta zinemaren artean, eta gero naiz eta eszenak ikaragarriak egin behar izan zituen, hala ere, gogoratzen zuen, zinema zela, eta ondo pasatu ere egin zuen. Berak antzestu egiten zuen komedia bat. Orain, itxi berarriak, baina uste dut filman berriro ikusten duden urte batzuk barru, espero dut beste begirada bat izango duela, eta berrarkitu egingo du filma. Eta orain ere ezagutu ditu bizirik irtendako jendea holokaustotik, Maglet adibidez. Eta oso onkigarria izan zen. Adineko emakume hau, 80 urterekin, belodromo hartan egontzena, neska tila honekin hitz egiten ikustea, pertsonaje bat egin bertzuna, sararen abzelakoa, baina oso garrantzitsua da. Bai, nahi nuen, gainera, egiazko hitzak pixka bat historiako eskolatik atera eta benetako pertsonaiak aurkitu. Oroimenaren errealitatea duten pertsonak. Adibidez, Zarata, Usaina, Beroa, Belodromo hori, pixka bat desbideratu egin naiz. Bai, erantzun aldut edo ez bai? Gainerako kastina nola egintzen duten? Pertsonai nagusi hau dugu, Melusin, eta gero dugu kazetari amerikarra, Frantzian bizi dena 25 urtean jadanik, eta Kirsten Scott Thomas dugu, berak pixka bat ere bizitza hori izan du. Frantzian eman ditu 30 urte, senar hoi frantzesa du, 2 seme alaba frantziar ditu, eta galdera ez da zergatik aukeratu genuen Kirsten Scott Thomas, zer egingo genukeen ez bazun onartu oso egoera zailan egongo ginateke. Produktorak ekoiztetan lan egin da zegoen berarekin, gidoia bidali genion, eta gero egun pixka bat berezian, bera Broadwayn ari zen lanean, Obamaren egunean, eta berarekin aurkitu nintzen. Eta egun hortan, inork ez zizu esango ez duela filma batean lan egingo, beraz suerte hori izan nuen. Bai, itzupenaren atzerapena dugu noskin, bai. Kristini buruz hitz egin nahi duzu? Bai, nik egile gisa esan dezake, jakin nuenean Kirsten Scott Thomasek Julia izango zela, gogoratzen ez metroan nengoela Parisen eta une horretan SMS bat jaso nuen Jill partetik, eta idatzi zuen KST baina x. Eta orduan karrasika hasi nintzen metroa mundu guztiak begiratu nindun, esan ez emakume honi Andre honi ze pasatzen zaio, baina ni pozik nengoen. Julia Ormond delako Amerikar emakume bat, bai, baina jadanik Frantzia oso ondo ezagutzen duena, ze aspaldidanik dabil bizitzen Frantzian, eta pentsatzen nuen Kristinek oso ondo egingo zuela, ze hori da bizi izan duena, eta ezagutu nuenean, ze rodajen berarekin izketan egon nintzen, esan zidan, paper hori asko hurbiltzen zela bere bizitzara. Amerikar gisa, frantziar batekin eskondu dena, eta beraz, bai, bat zetorren nik novelan idatziteko erarekin, eta oso harro nago Kristinek onartu zuelako filman parte hartzea. Gainera esan beharra dago, Kristinek egundoko dotorezia eta klase naturala berezkoa du, eta gainera fakultate batera joan zen sentimentalismoa pixka bat bazter batera usteko, ez genuen gehiagizko sentimentalismoan erori nahi. Ze filma ja berez zaila da, eta uste dut behar ainako distantzia ematen duela, eta esaldi bat esaten du bere pertsonaiak ikuslearen kontzientzia duela, eta ni ados nago horrekin. Galdera gehiago? Egunon. Ez duzu uste filman diluitu egiten dela edo justifikatu egiten dela frantziar jarrera garai horretan, behar bada pertzepzio akats bada, baina gaizkia oso modu abstraktuan islatzen da gobernuan, polizia, kolektibo gisa, baina pertsonaia frantziar individualak denak dira onak zintzoak, bikote hori, aiton amonak ere bai pixu hartzen dutenak, baita polizia ere lagundu egiten diena aurrei ies egiten, baina egia esan egiten dudan gogoeta da gurasoak
pixuak entzen dute, hartzen dute inolako kuestionamendurik egin gabe, nortzegoen pixu horretan, zergatik okupatu dezaketen pixu hori. Hau da, sentipena dut, oraindik ere kosta egiten dela salatzea, han izan zen jarrera garai horretan Frantziaren aldetik. Nire pertzepzioa da, behar bada oker nago. Bai, zure pertzepzioa da, ez zara oker egongo, ze hori da zuk sentitzen duzuna. Baina gainera badira beste pertsonaia batzuk, adibidez, atezaina, saldu egiten duena familia, sarata familia, polizia joten da atxilotzea, polizia batzuk oso gogorrak dira beraiekin. Egia esan, hori guztiari dagokionez nik ez nuen manikeoa izan nahi. Film asko daude gai honen inguruan, oso jende gaiztoa ikusten da, eta oso jende zintzoa ikusten da. Eta niri interesatzen zitzaidan pixka bat erdiko tarteko zona gris hori, nekazari bikote hori, Dominik eta Nel Sagestrupek eginda, Sarari lagunduko diotena. Hasieran ez diote lagundu nahi, baina Sara gelditzen danean, lagundu egiten diote azkenean hasieran, ez zen lagundu nahi, alde egin bazun Sara egingo zen, segurenez, beraz, gero ere poliziak ies egiten uzten die, baina bigarren pentsamendu batean, hau da, uniformea poliziaren eta gizakiaren artean bereizten saiatu naiz. Uniformeak ez die uzten ateratzen, berriro ateratzen, baina bere izen ez detzen dionean, jake orduan gizona aurkitzen da, neska baten aurrean eta den aldatzen da. Gero ere medikua, naziekin kolaboratzen duena, Raquel hiltzen denean, beraz bai nik ulertzen duzuk arrazonamendu hori egitea, baina Frantzian ez da horrela ikusten. Ez da horrela ikusten, ze Frantzian jendeak askoz ere gehiago ikusten du polizia, jende hori atxilotu zuena, eta Drancy bitartez Auschwitzera bidali zituztenak, eta gero bai, badago ikuspegi bat pertsonengan lagundu zutenak, ze judu asko ere izan ziren, lagundok izan zirenak, frantsesek ere lagundu duzieten juduei. Ezak Dominik zer bat esan nahi duzun. Ezak hemen ari nahi zentzuten, entzun dut esan duzuna. Eta bai, filma ikustean, ni harritu egin ninduen ikustea, harritu egin ninduen, nola filosofaiarik egin gabe, nola ideia hori guztiak, informazio hori guztia jasotzen zen bai, jauna, zuk arrazoi duzu. Hurbildu egiten geranean lupa batekin pertsonaietara da, pertsonaien gana horbiltzeko, pertsonaia simpatikoen gana horbiltzeko. Naiz eta Gilek esaten duen bezala, Truffaut hasierak ez dira oso simpatikoak, eta Sara ez balitz gelitzen hor lotan, txakurraren etxola horretan behar bada hil egingo zen, bai bera eta Raquel. Baina aldi berean, bai, hurbildu egiten dugu lupa, zoom bat egiten dugu pertsonengan. Hasiera batean ez dira simpatikoak, baina gero, bai, gero bihurtzen dira pertsona, txeginak ondo daudenak, eta gustatzen zaigu horrela izatea, baina plano zabalago batean edo orokorrago batean, Gilek esaten duen bezala, oso modu indartsuan ikusten denik esan nuen. Gogoratzen naiz, film bat, gai honi buruz hitz egiten duen filmi gogoratzen aldut. Niretzat gaia ez da bakarrik sareka da. Gogoratzen naiz film batez erakusten diguna polizia frantziar horiek, nola eraman zituzten kontzentrazio esparrutara, nik uste dut keinu importantea dela, beraz zure galdera, bai nik ulertzen dizut, eta Gilek ematen duen erantzuna ere komen izaita dos nago, eta nire begira da filmari dagokionez, diskurso gutxirekin, horrez nahi du, isildu naizela, diskurso gutxirekin, horrek oroimen bat ematen dit, irudi batzuk ematen dizkit, eta nirekin gelituko direnak, interesgarriak izango direnak gero. Nik uste dute hitz gutxirekin asko esaten dela. Bai, behar badazue gutxiago konturatzen zarete, baina Frantziar poliziaren uniformeak etengabe filmean horrek garrantzia handia du Frantziar ikusleentzat. Bai, erakusten dugu aleman polizia bat nahiko atsegina, baina gero gainerako polizia taldea atxiloketa hori egingo duna, frantzesak dianak.
Tezak familiaren erroduntasuna ere, bai, hori oso interesgarria da. Apartamentu horrekin, egia da, ez dute inolako galderrek egiten okupatzen dutenean, esaten dute apartamentua etxerik zegoela, Lisinskietarrek alokatu egin zutela, ez zutela erosi, beraz ez dute bere burua planteatu ere egiten. Esaten dute, bueno, gerra garaian gaude, eta jende askorekin hitz egin dut, oso ondo zeketen ze gertatu zen, zeketen atxilotuak izan zirenak, baina ez ziren konzentrazio esparru hitz egiten. Obsesio bakarra zen, jan, bizirik iraun eta hain egoera kaotikoan aurrera ateratzea. Nik, gero, noski, oso zaila da ulertzea zergatik gelditzen diren hor, gertatu dena gertatu ondoren bai hori ulertzen zaila da. Guk atzo kotxean hitz egiten genuen gai honi buruz, Tezak, aita, beretzat penitentzia antzeko bat izan zen apartamentu horretan jarretzea eta aurregin behar izatea aurregin zion guztiari. Ezaketu ulertzen didazun, bai? Bai, erantzi nahi nuke. Eleberria idatzi nuenean asko ikertu nuen eta informazio asko bildu nuen ez utxe egiteko. Saiatu nintzen tonu egokia ematen 1952 urtea islatzeko. Hitz egin dugu Atezainaz, filma hasieran Atezainaz batera atsegina. Berak salatzen du familia, esaten die, beran dago sotoan, beraz 50ko hamarkadan Atezainak ez zuten oso ospe honik, izen honik. Eta apartamentuen historiari dagokionez, bai apartamentu asko daude, Parisen, besterik gabe pasa zirenak esku batetik bestera, familia hauen esku batetik bestera, familia frantzesetara, eta ez zuten gauza gaia planteatu, baina nik hitz egin dut bizi izan zuten pertsonekin, ikertu nituen, lekukotza ugari, eta bai Gilek arrazoi du gerra garaiak dira. Askotan ez gara konturatzen, ze 60 hamarkadan jaio gara, baita 2000 urtean, Melusine bezala. Baina bai, Norbaiteko gogoa zegoen bizirik irauteko, apartamentu bat aurkitu, eta ez galderak egiteko. Ez aztu sarekada hori gertatu zela Paris erdian, auzo ezentriko batean, gu Dorre Eiffelaren ondoan gaude, badakizuen ondago Dorre Eiffela. Beraz, paristar askok lekuko izan ziren, sarekada honen lekuko izan ziren, eta begiak itxiztuzten, eta hori filman ikusten da, eta liburuan ere bai. Beraz, apartamentue dagokienez gauza bera. Inkilino bate berri bat zegoenean, begiak isten ziren. Baita ere lekukotza bat izan nuen, gizon batek kontatu zidan, sarekada bizi zuena, baina gero itzuli egin zena 2 aste barru, sara bezala, eta aurkitu zuen bere gurasoen apartamentua guztiz utxik zegoela, ustu egin zutela, sakeatu egin zuten, arpilatu, eta beste pertsona batzuk bizi zirenan. Lasai gutxi gora bera, planteatu gabe galderarik, beraz hori izan zen, gauza oso sarria Parisen zoritxarrez garai ikaragarri horretan. Primero, felicitaros por la... Bai, iruditu zait, filma oso emozionantea, eta horretaz gainera komentatu nahi nuke zuek azaltzea ze oreka prozesu dauden historia guztien artean, ze ez bakarrik bi aldi horiek pertsonaien artean, Kristen Scott Thomas eta familia juduren artean, baizik eta pertsonai asko daude, historia asko daude, gero etxaldera iritsiko gara, eta beste linea batean sartzen da. Gero aurra neska hazi egiten da, beste trama batean sartzen da. Nola lortu zen duten oreka hori, uste dut hori dela filmaren gakoa, ze film asko daude film horren barruan. Eta beste galdera bat musikari buruz, Max Richter musikari buruz, Max Richter oso ona irutu zai bere musika, gustatu zait asko. Haseko naiz musikaren gaitik eta gero pasako naiz. Pasako jotitza Tatianari. Bai, komplexutasun tematiko handia dago filman eta horrek ni liluratu ninduen hasieratik. Baina nola lortu den oreka hori, ez dakit oso modu intuitiboan. Baina oso orekatua dagoen eleberrian eta uste dut hobedera Tatianak horri buruz hitz egitea. Eta baita ere, historia guzti horien genesiari buruz. Orain musika Max, bai. Behar bada zuetako gehienak ikusi duzue Balsa de Baxian musika
berak ere idatzi zuen On the Nature of Light, Scorseseren filma bat, bere emaztearekin dagoenean, irudikatzen bere emaztea esten horretan, eta pentsatu nuen Maxek bazuela emozio bat bere musikan, eta aldi berean nolabateko kontentzio bat. Horixe nahi nuenik nire filmarako. Beraz, gidoia bidali genion, onartu zuen, eta denbora asko pasa dugu elkarrekin. Berlinen bizi da orain, Max eta ingelesa da, alemana da, komplikatua da, baina Berlinen bizi da. Eta benetan unkegarria izan zen niretzat, ze familia hori zetorren Berlinetik, eta hori izan zen Berlinera zijoan lehen aldia musika grabatzera. Gutxienez konposatzera, idaztera, baina elkarrekin lan egin genuen, gero grabatzera joan ginen Badesbergera, eta nolabeteko erromesaldi bat egon zen nire familiaren historiari jarraitzeko, beraz, mila esker gustatzen bazaizu, Maxi esango diot, seguru gustatuko zaiola hori entzutea. Nire liburuko pertsonaiei buruz, eleberri gileak imaginazio handia dugu. Nik beti ditut pertsonaje desberdin asko nire liburu guztietan, eta egia da hemen bazegoela nolabaiteko erronka. Nolabaiteko erronka ze bi aldi desberdin daude. Batetik pertsonai nagusiak, hau da Sara eta Julia, garrantzitsua zen bi historio horiek elkar lotzea punturen batean. Beraz, bai, nik filma egiten hariko banitz bezala lan egin nuen. Imaginatu egin dituen pertsonaia hauek, baina gero nire film guztietarako, nire eleberri guztietarako horrela egin nuen. Bai, imaginatzen ditut pantailan ikusiko banitu bezala. Egia da, bai, salto asko daudela, eta lehen soap operak idazten dituen, sugetzarra kulebriak idazten dituen, edo atalak telebistarako, telebista saietarako, baina atal bakoitzaren amaieran ikusleak gelditu behar du, esan edu, ze gertatuko da bihar. Beraz, bai, nire liburuetan, beti bildurra ematen dit nire irakurleak aspertu egingote diren, eta horregatik beti gustatzen zait erritmo bat egon dadin, kadentzia bat. Eta kasu honetan egia da pertsonaia hauek guztiak nituela, batez ere Sara eta Julia elkar bilatzen ibiltzen direnak liburuak, eta gainera pertsonaia horiek guztiak gero ere bai bere ezkontza krisia, Juliaren kasua, eta gero beste historia garaikide bat, gero gainera ordunaldia, segun tartean bere simbologia guztiarekin, bai, importantea da. Hau da, ez abortatzeko erabaki hori, aurra izateko erabaki hori, eta Sara deitzeko erabaki hori, Juliaren pertsonaia oso pertsonaia sinesgarria da. Liburuan nire irakurle guztiak pentsatu zuen nire historioa zela, eta jendezko esaten zidan, zure alabak Zoe du izena, eta nire senarra hemen dagoena esaten zidan. Baina zu, honik ezkonduta zaude, eta nik beti, ni ezkonduta jarratzen du, ni ez naiz dibortziatu. Eta beraz, esan nahi dut, uste dut, lortu dudala pertsonaia bat idazten sinesgarria, eta Gil eta Christine pantailan ere lortu dute oso gauza sinesgarri bat egitea. Bi galdera, zure eraberria eta filma egiazko historia batean oinartuta dago, eta galdera antzezle txikiarentzat Miluzin ze adin duzu, eta zein izan zen zailena zure papera interpretatzeko orduan. Nola sentitu zinen film hori egintzen nuenean, nola aurkitzen duzun zure anaiaren gorputza? Erantzungo du nik lehenbizi? 11 urte ditut. Eta estena horri dagokionez, bai ondo egontzen, ez nuen zailtasun berezirik izan. Baina kontatu pixka bat gehiago. Kontatu pixka bat, bildurra zenuen adibidez estena egin aurretik? Ez nuen beldurrik. Egia esan gogoak nituen estena hori iristeko, ez dena ondo atera zen. Bai, zaila da sinestea, baina egia esan beraiekin inoiz ez dugu arazorik izaten. Ez ere zaila eruditzen ikuste dut, askoz ere beldur gehiago genuela. Bai, ensaiatu genuen desente, saiatzeko, nolabaiteko garrasi basati bat egon zedin egoera horretan. Eta gero, bai, antzezleak egin zuen gainerako guztia.
Bai, eleberria fikzioa da ez da historia bat, baina gertatzen den guztian 1942an, nik ezin nuen inolarea arriskatu, beraz, horregatik, bizirik irten zen jendearekin hitz egin nuen, eta besatoki batzuetara ere joan nintzen, Gulan, Torzi, Pitibie, eta hainbat tokitara eta saiatu nintzen ulertzen giroa ze gertatu zenan, eta baina jende askok uste du Sarah benetan existitu egintzela, eta, baina geritzen diraneko zapustuta esaten dudanean nire irudimena dela, baina existitu behar izan zuen. Baina uste du behar bada Sararen historia existitu zitekeela, neska txiki bat, saiatu zena bere anaia babesten, ez ahaztu, frantziar polizia torri zela egun horretan, ez naziak. Beraz, jende askok uste zuten itzuli egingo zirela. Eta gero Sara hori egiten saiatzen da, berak konbentzituta zegoen bera naia babestuko zuela eta itzuli egingo zela eta parte hori benetani asmatu egin nuen, baina uste dut gertatu zitekeela. Espero dut erantzungo nizula. Eta gero gainera zehaztu nahi nuke, bera, Tatianak irakurri zuen asko lekokotza asko, ni elkarrizketatu nintzen jende askorekin, beraz historia naiz eta fikzioa izan, egia dago ADN bat badagoela historian, Sararen historian. Supervivienten, bizirik irauntzinen pertsonen bizitzan, errealitatea dago, naiz eta pertsonaia fiziozkoa izan, eta hori oso garrantzitsua da artistaren askatasunan entzat, baina bai, errealitate bat handi bat dago hor barruan dakizuen bezala, bizirik irten diren pertsonak ikusi dute filma eta identifikatu egiten dira guk egin dugunarekin. Ez da, zorionak filmagatik oso ekigarria da, asko gustatu zait, eta idazleari galdetu dugu uste dut novela hau lehenengo aldiz argitaratu zen, ingelesez argitaratu zena, bera idazlea frantsesa gara erdi ingelesa, bera ingelesa delako, eta horrelako historio frantses bat zergatik idatzi zuen ingelesez eta frantsesez, eta gero zuzendariak galdetu nahiko duke, ingelesez izenburua Sarazki, eta berak aldatu du, ia egin du Jean-Jacques Goldmanen arrestiratzeagatik kontua, horretaz hitz egiten eta zapelezaga osako dugu, baina gero pelikula uste ez dela agertzen, pixka bat horretaz eskerrik asko. Nik ez nuen tituloa aldatu, argitaratzaile frantziarrak aldatu zuen eta aldatu zuen arrazoi jakin batengatik, hau da, Sararen giltzak, egia esan frantsesez ez du oso ondo jotzen, eta bai, kontua, Jean-Jacques Goldmanen abesti hori dago, oso ospetsua dena, eta orduan esaten da bai, sartzen du, Sara izena zuen, 8 urte ditu, baina enitzen izan editoreak aldatu zuen aldatzea. Pixka bat zuri erantzuteko esango dizut, bai, ni elebiduna naiz, aldatu dezakete batetik bestera ja itzultzaileak ez du jakingo zer egin. Bai, egia da, idatzi nuela ingelesez idatzi nuen, eta gero bukatu nuen nire lehen eleberria frantsesez egin nuen, La Portemont de moi, eta idazten jarraitu nuen frantsesez, une horretatik aurrera, eta halako batian, bai, aurkitu nuen Sara eta Julia. Eta hasi nintzen eleberri hau idazten baina konturatu gabe. Nire senarrak esan zidan, baina ingelesez ari zara idazten, orduan ulertu nuen, nik posizionatu egin behar nura nire alderdi ingelesa historio ilun honi buruz hitz egiteko. Psikiatra batek ezakit zer esango duen, baina dela niri distantzia bat izaten utzi dit. Eta bestalde, ez litzateke posible izango. Bestela, etzan autentiko aterako. Nola idatzi zenuen inglesez? Bai, idatzi berri dut novela bat, Boomerang izena duena, eta bai, hori da historioa. Más preguntas, por favor. Era gehiago mesedez?
siendo que evidentemente una adaptación. Bueno, egokitzapen zinematografiko batek nasi egin behar ditu gauzak edo eliminatu gauzak, adibidez infoko pertsonaiak novelan, ez da aurre pareja baztertzen duena hasieran, niska fugitibak baztertu egiten ditu, eta familia honek hasieratik onartzen ditu, ulertzen du gauza horiek zilegiak direla zinema egiteko. Oso ondo islatuta dago, filman une dramatiko hori, non hileak zutitzen ditu, banaketa, separazioa, aurrak bere seme alabengandik, hori oso modu, nire ustez, oso honean dago islatuta, ze emozioari eleberri erakurtzean, une horretan sentitu dute transkripzioa zinematografikoa ikustean dena den, konsiderazioa parte batzuk eginda, uste dut Tatiana oso gogorra dela tratamenduan, errealitatea historikoaren berri batean. Ze esaten du, eleberrian, polizia frantsesa askoz ere urrunago joan zela bere nazien errekerimendutik. Bete zuten oso ondo egindako eskariak ematen zuen, naziek bakarrik gizonezkoak eraman nahi zituztela juduak, baina hala ere sarekada oso egin zuten eta aurrak ere eman zituzten. Eleberrian esaten da datu bat, hau da, 4.000 ume baino gehiago izan zirela preso, hartu zituztela preso, eta gero esparruetara eman zituzten, eta han sarraskitu zituzten. Ematen zuen, aurrak ez zituztela naiz, norabaiteko enbarazu bat zen beren logistikarako. Gero baita ere eleberrian hitz egiten da, autobus gidariak egon zirela, familia horiek eraman zituztena, tren gidariak denak trama horren parte ziren, baina hitz egiten da baita ere filman frantziarrak izan zirelak eta ez naziak frantsesak atxilotu zituztenak. Eta gogortasun hori, tratamenduaren gogortasun hori, ez dut uste dultzifikatu egiten denik filman inondik inorare, ze uste dut frantziar uniformeen presentzia etengabea da, baina oso konprimatuta dago eta nolabait iradokituta dago. Galdera mesedez, Tatianaren gogortasuna asko zer esplizituagoa dela filma baino, mila esker. La dureté, je crois que c'est la lucidité. Ez da gogortasuna, nik uste dut argitasun, buru argitasuna dela, egia dela badago espresio bat, ez ditut eskularrua jarri horreri buruz hitz egiteko saiatu naiz oso argia izaten gai honi buruz hitz egitean. Zoritxarrez hori dena gertatu zen, egon dira, trenak ikidatzen zituzenak, frantziarrak ziren, frantziar poliziak ziren, eta hori dena ezkutatu egin zen urte askoan nire herrian. Beraz, horri buruz ez zitzaigun hitz egin denbora askoan. Eta beraz, buru argitasun hori edo gogortasun hori deitu nahi duzun bezala beharrezkoa zen niretzat. Horixe da utzi didana begirada bat guztiz egiazkoa ematen gertatu zenaren inguruan. Nik ez dut floritureta sartu nahi zen edo exagerazioetan, ni gertakarietara joan naiz eta kazetari lana egin dut, zen kazetari ere banaiz. Eta uste dut gainera Gilek oso ondo erakutsi duela, baina hemen gainera sartzen gara diferentzia sutil batzuetan. Hau da, badago esaldi bat izugarri gustatzen zaidana, eta da, eleberri bat ez duela irudimena elikatzen. Liburu bat irakurtzen dugunean, ideia bat egiten dugu. Hau da, eta film batek erakutsi egiten dugun berehala. Irudimenak ez du funtzionatzen beste modu desberdin bada erakusteko egia bat. Baina uste dut Gilek oso leial izan dela eta zehatzago erantzuteko zure galderari, lehenik eta behin filma egin dugu frantziar publikoarentzat. Jadanik badakitez zuk esan duzun guztia. Beraz ez genuen zertan berriro kontatu. Badago norabaiteko estimazio desberdina atzerrian frantziara egiten dinaretik aparte. Frantzian jendeari gaur mundu garaikidea interesatzen zaio, ondorioak nola jende horrek sufritu duen bere familian, kulpabilitate hori sekretu horiekin. Gertakari historikoak ondo ezagutzen dira. Beraz, erabaki dugu ez azaltzea gehiegi ze gertatu zen, adibidez, DVD-ean agertuko dira, hor azalduko dira, baina atzerrian, eta
Egia da, hemen pentsatu diteke, pixka bat nolabait findu egin dugula, lehundu egin dugula Frantziar estatuaren erruduntasuna, baina Frantziarek badakite ondo ze gertatu zen, badakite ze gertatu zen. Eta gero modu generikoagoan, alderdi historikoa etzan gehien interesatzen zitzaidena. Gehien interesatzen zitzaidena zen tragedia, giza tragedia. Eta nola 60 urteko distantzia batekin inolako zer ikusirik ez zuen emakume batek berriro egia lehengoratu nahi zuen. Horrek benetan erakartzen ninduen. Zerbait espezifikoa egin izan bagendu? Adibidez, Estatu Frantziarraren eginkizunari buruz, bai. Jendeak badaki Frantzian zer gertatu zen, baina zure galderari erantzuteko hemen kontuatzen lehuntzea baizik eta edo gutxitzea estatuaren papera baizik eta jendeak Frantzian badaki ulertzen. Dominik? Zerbait erantzun nahi duzu, Dominik? Suddenly I don't know if I want to speak French or English. Egia esan, ez dakiz inglesez edo frantsesez hitz egin nahi dudan. Inglesez ari da. Nik entzun dut zer esan dizun Gilek, nik benetan sentitzen dut, hasieran, berak esan du, gogorra dela, egiarekiko ikuspegi bat izatea egin duzunean, ondo dago, urrutirago joatea. Nahiko zaila da egira hurbiltzea, baina behin horretara iristen zarenean jarraitzen duzu aurrera. Uste dut bai zaila dela aurre egitea mamuei bai. Eta ia esango nuke prest egon behar dela mamu horiek zu irensteko eta aurrera egiteko. Eta hori da niri filmak esaten didana. Gaur goizean hizketan ari nintzen banatzailearekin, Jonathanekin, hotelaren jolean zegoen, eta bai, parrezari ginen, kafe gehiegi hartuta geunden, eta horren hau esan nahi du, Jonathan esan dionik, jendari filmoni buruz hitz egiten dio danean, hitz egingo diot, kazetari bat dela, kazetari baten historioa, non artikulu bat idazteko erabakiak, egiten ditu ate batzuk ikerketa batera, eta behar hori artikuluaren beharretik aratago joango den, ezaketarki dagoen, baina esan nahi dudana da, hor, nik ez nuen pentsatzen zertzen historioa edo historikoa, baina Tatianak esaten du, baiet nolabait oroimena berrartu nahi zuela, baina hori ez da garrantzitsuena. Niri dutzen zati importanteena dela kazetari horren historioa, eta ze lotura duen denbora horren, 1942aren eta emakume horren historiaren artean hurbiltzen ari dena egia batera. Eta bere bizitza asalatuko duena. Ez da berak historia egiten duena baizik, eta artikulak egiten du kazetaria, eta hori da esan nahi dudana. Lotura badago, harreman badago, zergatik hasten da tortura human hori. Zergatik izan daiteke gizakia hain barneko pentsamendua alde batera utzita, nola izan gaitezke gauza nola baiteko jerarkia bat ezartzeko tortura hau antolatzeko. Nola iristen da hau, nola gertatzen da hau, eta hor iristen da kazetari bat iristen da, eta artikuluak egiten du bera, eta ez bera artikulua bere helburua zenean. Horrek niritzat esan nahi du lotura bat, errealitate bat ezartzen dela nerabearen eta aurraren artean. Ez dagoelako zubirik helduaren eta haurtzaroaren artean. Baina kazetari honek bere historiari esker lortzen du estenara eramatea gizaki bat iragan horri aurre egiten dionean. Hain zuzen ere mamuen bitartez, lotura bat sortzen duen aurraren eta helduaren artean, eta niretzat hori da antzeslea. Antzeslea da kazetari hau bihurtu egiten dena antzeslea, giza antzeslea, erreakzionatu egiten duena. Eta lurrak
oinak lurran dituena jokatzen duena. Bueno, gogoan nuen hori esateko. Última pregunta, por favor. Azken galdera, kaixo, zuzendariari galdetu nahi diot, ea, ze iritzi duzun, duela gutxi, Europako komisarioak egin dituen adierazpenak, Rumaniar ijituaren egoitzi dituzten kasu honetan, eta ditu harritzen, ijitu izena ezateratzea pentsarreko honetan 17 galderen ondoren, gaur egungo gaia baita. Ez dakit ilustratzen duen pixka bat filmaren edo eleberriaren frakasua, hau da, mezua ez dela jendearen gana iristen, hau da, gauza historikoak direla, iraganekoak, eta ezin direla berdindu, mila esker. Bai, orain promozionatzen ari gara filma, eta hau da galdera bat pilpilean zegoenean, ez da orain ez zegoen, orain saiatzen dira beste arazo batzui buruz hitz egiten Frantzian, eta egituen arazoei buruz ez dute hitz egiten, baina bai, galdera hori asko egiten ziguten, eta nire oso ondo iruditzen zait, arazoa planteatzea. Guk denok hemen, mai hontan, harritu egiten gaitu, nola gure gobernuak estigmatizatu ote duen hola komunitate bat, eta naiz eta amalgama sinpleak egiteko ez egin, guk uste dugu oso arlo arriskutsua dela bai Europako komisarioak arrazoi osoa du. Ardoz zaudete, erantzun nahi nuke, bai, nik bidaiatzen dut asko orain, nire eleberri berria delatan, bai, gai hau, mundu guztiak galdetzen dit, atzerreko herrialde askotan, jendeak galdetzen dit, lehenengo bigarren galdera mundu guztiak galdetzen dit nire presidentari buruz eta galdera honi buruz, auzi honi buruz, bai, Sarkozy jaunaren politikak eztabaida asko sortzen du, naiz eta nik nire liburuaz hitz egin. Muy bien, muchas gracias a todos. Eskerrik asko denoi. Gracias.